Irailaren 27an, 50 urte beteko dira frankismoak Txiki eta Otaegi gure senideak fusilatu zituenetik, frapeko beste 3 kiderekin batera. Angel eta Jon diktadura frankistari eta injustiziei aurre egin eta Euskal Herri hobeago baten alde egin zuten 2 gazte idealista ziren. Duela mende erditik gure familiek orbain bana daramate. Orbain gordinak, bortizki fusilatuak izan baitziren 2. Hau ordea, etzen irailaren 27 hartan amaitu. 5 hamarkadaz fusilamenduek eragindako sufrimenduaz gain, askotariko jazarpenak eta urte luzetako ahanztura jasan behar izan ditugu senideok. Gure familiek memoria dute ordea. 1975ko fusilamenduetan gu jaiotzeko ginen arren, guganaino iritsi dira Jon eta Angel. Gure familiek ahanztura horri aurre eginez, Txiki eta Otaegi nortzuk ziren azaldu izan digute beti. Nolakoak ziren, zein ziren beraien ametsak, zeren alde egiten zuten, eta transmisio horrek aurrera jarraituko du. 50 urte senideon parte izan diren orbain eta memoria hauek, Azpeiti, Zarautz eta Euskal Herriaren parte ere badira. Eta hala jarraitu beharko luke aurrerantzean ere. Memoria beharrezkoa baita aurrera egiteko. Uda honetan, izan dira herri ekimenez gure senideei egindako oroimen eta aitortzak, baina baita haien aurkako ekintza eta adierazpenak ere. Arrabotsa sortu du gaiak, eta senidiongan ere sentimendu eta oroitzapen ugari piztu dira. Pozak eta minak sentitu ditugu. Ezin da ukatu egun mugituak izan direla, eta badakigu datozenak ere halakoak izango direla. Guk argi daukagu, ez dugu nahi Txiki eta Otaegi ahanzturan eror daitezen. Eta horrek oroitza eta aitortza eskatzen ditu. Orbainak osatzeko beharrezkoa da aitortza, baina ez aitortza herritarra bakarrik. Baita aitortza instituzionala, erreparazioa eta justizia ere. Hain justu, 2012an, Eusko Jaurlaritzak indarkeria politikoaren biktima gisa aitortu zituen Txiki eta Otaegi. Inigo Urkullu lehendakari zela. Berandu bada ere, iritsi zen familiok esker honez jaso genuen aitortza ofiziala. Baina oraindik bide luzea dago egiteko. Eta horretara dei egin nahi diegu erakunde eta ordezkari politikoei. Guk beste urte batez, Txiki eta Otaegi fusilatu zituztela 50 urte betetzeko bezperetan, haiek oroituko ditugu. Frankismoaren biktima direnak izango ditugu gogoan. Gure orbain eta memoriarekin aurrera egin nahi dugulako. Baina batez ere, inor ez baita hiltzen ahazten ez badugu. Txiki eta Otaegi, haien familien memoria ez ezik, Euskal Herriaren memoria ere badira. Izan ere, 1975ko fusilamendu haiekin lortu ezpazuten ere, Euskal Herriaren askatasun egarria itotzeko helburua zuten. Fusilamenduetatik 2 hilabete eskasera berriro berretsi zen hori. Franco hil eta Juan Carlos Lehena Borboikoa estatuburu izendatu zutenean, guztia lotuta eta ongi lotuta guzteko xedez. 1975ko gertakari horien orbainek, oraindik, bizi-bizirik jarraitzen dute Euskal Herrian. Gure herriaren nazio izaera eta autodeterminazio eskubidea ukatuak dira. Txiki y Otaegi no solo forman parte de la memoria de sus familias, sino también de la memoria de Euskal Herria. Los fusilamientos y los siguientes acontecimientos tenían como objetivo ahogar a Euskal Herria y sus ansias de emancipación y libertad. 2 meses después, esto volvió a quedar confirmado cuando, tras la muerte de Franco, Juan Carlos I de Borbón fue nombrado jefe de Estado, con el objetivo de dejar todo atado y bien atado. Las consecuencias de los sucesos de 1975 siguen vivas hoy aquí. No reconocen a Euskal Herria como nación y niegan el derecho de autodeterminación de nuestro pueblo. Baina Txiki eta Otaegiren fusilamenduen orbaina ez ezik, herri hau altxarazi eta itxaropena ekarri zuen belaunaldiaren eskatasun egarria ere iritsi da honaino. Euskal Herria askatzera lotu gara ordutik milaka herritar, eskuz esku, herri hobe bat eraikitzeko ametxera. Eta aurtengo irailaren 27an, hainbat belaunaldi arilkatu dituen lotura eta konpromiso hori bera dugu ospatzeko. Ospatzeko, zaintzeko eta oroitzeko. Senideek moduan, aurrera egiteko ezinbestekoa baita oroitzea, baita herri gisa ere. Eta honaino iritsita, salatu nahi dugu batzuek azken asteotan Txiki eta Otaegiren oroimenarekin agertutako jarrera. Eusko Jaurlaritzak 2012an haiek frankismoaren biktima gisa onartu zituen.
Orain ordea, haien oroimenak mina eragiten duela adierazi dute batzuek. Argi utziz beste behin, lehen mailako eta bigarren mailako biktimak daudela. Guk argi diogu. Ez da horretarako garaia, baizik eta aitortza, erreparazio eta justiziarakoa. Memoria osorakoa. Euskal Herria eraikitzekoa. Bide horretan, txikik eta otaegik bezala, frankismoari aurre egin zieten Euskal Herritar guztiek beharko lukete aitortza instituzionala. Egunotan ikusi dugu halaber, Euskal Herriak gogoan dituela txiki eta otaegi. Gogoan duela haien belaunaldiaren izaera ameslari eta borrokalaria. Eta argi duela baita ere, frankismoak ongi lotuta utzi nahi izan zuen korapiloak hor jarraitzen duela. Ezker Abertzaleak haustura aldarrikatu zuen orduan, eta gaur ere ezinbestekoa dugu hori. 50 urte geroago, bada garaia, behingoz ongi lotuta utzi zuten korapilo hura askatzeko. Gure herriari dagozkion eskubideak onartzeko. Askapen nazional eta sozialaren alde borrokan segiko dugu. Horregatik, dei egiten dugu irailaren 27an, Iruñeko Anaitasunan egingo dugun nazio ekitaldian parte hartzera. Bertan elkartuko gara Euskal Herria askatzera lotu garen hainbat belaunaldi eta milaka lagun. Euskal Herriaren independentzia da bidean, askatzera lotu garen garaia da. Y los siguientes acontecimientos tenían como objetivo ahogar a Euskal Herria y sus ansias de emancipación y libertad. 2 meses después, esto volvió a quedar confirmado cuando, tras la muerte de Franco, Juan Carlos I de Borbón fue nombrado jefe de Estado, con el objetivo de dejar todo atado y bien atado. Nuestro pueblo. Baina txikita eta egiten fusilamenduen orbaina ez ezik, herri hau altxarazi eta itxaropen ekarri zuen belaunaldi baten askatasun egarria ere iritsi da gurganaino. Ezker Abertzaleak haustura aldarrikatu zuen orduan, eta gaur ere ezinbestekoa dugu hori. Sí. Vale.